Biziraupeneko analisia jakintza arlo bat da, estatistikaren barruan kokatzen den arlo bat, eta arduratzen da gertaera bat jaso den arteko denborak ikertzeaz. Adibidez, gertaera hau izan daiteke heriotza, eta hain zuzen jatorrian hilkortasun taulak aztertzetik sortu edo garatu zen arlo hau, eta biziraupeneko analisia izena hortik datorkio. Baina noski erabili dezakegu beste gertaerak ikertzeko ere, adibidez gaixo batzuei tratamendu bat ematen hasten zaienetik erabat errekuperatu arteko denborak ikertzeko, edo ikasketak bukatzetik lehen enplegua lortu bitarteko denborak aztertzeko eta hor azterketa sakon bat egiteko. Eta nik nire ikerketan kirol medikuntzan kontestu horretan aplikatzen dut, biziraupeneko analisia. Aplikazioak kirol lesioetan anitzak dira, izan kirol individualean, izan taldekako kiroletan gertatzen diren lesioetan anitzak dira, eta biziraupeneko analisia erabiliz lesio bat sufritzeko daukagun arriskua estima dezakegu. Egiten duguna da esposizio denborak kalkulatu, eta esposizioarekin esan egitena da zenbat denbora egon den jokalari edo kirolari bat entrenatzen, partidu bat jokatzen zenbat denbora egon den, lesio jakin bat gertatu arte, eta estatistikan bitartez egin dezakeguna da denboran zeharreko lesioa sufritzeko probabilitate hori kalkulatu. Bestalde, posible da faktore batek fisiologikoa, psikologikoa demagun, lesioan daukan arriskua edo eragina kalkulatzea, ereduak erabilita, eredu estatistikoak, eta baita ere, esango nuke, neurri epidemiologiko ala nola inzidentzia lesionala, karga lesionala kalkula daitezke, eta batez ere neurtzeko edo kuantifikatzeko lesio baten maiztasun edo lesio baten larritasun maila. Kirol lesioak estatistikako ikuspuntu batetik ikertzeak hain konplexua den fenomeno bati beste ikuskera bat gehitzen dio ezta, gai hau ikertzen duten beste disiplinakin osagarria dana. Eta abantaiak asko dira, baina dira tresnak ematen dizkigula galdera desberdinai erantzun bat bilatzeko. Adibidez, nik esan dezaket, zein den 3 aste entrenatu ondoren lesio bat, izterreko lesio muskular bat izateko probabilitatea, edo denboraldia bukatzean zein den nire ekipoko inorrez, belauneko lesio artikularrik ez sufritzeko izango duen probabilitatea. Edo baita ere, mekanismo lesionalean ze arrisku faktorek parte hartzen duten identifikatzea, edo hauek ze efektu daukaten eta elkarren artean nola interakzionatzen duten. Horrelako galderak erantzuteko balio du. Alde batetik erronka nagusiak dira eredu estatistiko egokiak planteatuta garatzea, datu hauen zenbait ezaugarri kontuan hartzen dituztenak, hor badaudelako ezaugarri batzuk estatistikoki kontua konplikatzen dizkigutenak. Beste alde batetik, erronka nagusi modura aipatuko nuke, datu masiboen edo datu handien kudeaketa, gero eta datu gehiago hartzen dira, gero eta maiztasun edo volumen handiagoan, iturri eta barietate desberdinetakoak, baina datu gehiago izateak bere horretan ez du ezer esan nahi. Ez badugu aurretik diseinu bat eginda, planteamendu bat egoki bat pentsatuta, datuak nola noiz jaso eta zein helbururekin. Eta azkenik erronka da, potologa kaso, baina egindako ikerketa praktikan integratzea. Adibidez, kirol mediku batek guk egindakoak bere egunerokoan edo zerbitzu medikoan inpaktu bat eduki dezan txikia bada ere.